Uste duzu irakurle, astotik mandora eramaten zaitu dala, baina ez da hala. Hitzak odoletan larruaz dauzkat, eta den mendreneko haize firfira beroak zauriak zornategi irekitzen dizkit. Angustiak katestatzen nau, eta horixe zitzaidan gau hartan gertatu, antziak ondarrean abandonatu ninduen arte. Mirail baten aitzinean plantatu nintzen, ikusten nuenaz gojain, galdezka argatik. Zergatik etzen Roslin Institutoko laborategian, ardiaren ordez, behi bat klonatu? Hinduistak izan bagina, segurazko, meten zikosirik gabe, idi zainar bat biderkatu zen, baina judeo-kristauak ginen oinarrian eta ardia gure eskualdeetan sakratua zen. Fededun bakoitza marrakari bakun gisa konsideratzen zen. Artaldeak fedea bermatzen zuela. Artzain onaren zuzendaritzapean gure borroka guztien egituren piramideak irudikatuz. Bibliako Abraham patriarkak, Isaak bere semearen partez, mendigain hartan altzatu aldarean, jaberi eskaini zion erreformako ahariaren sakrifizioaren historia errepikatzen zen, Marilyn, Dolly edo Itziarren itxurarekin. Irratian ziotenaren arabera, klonatze teknika jendeetara edatuko zuten denpora labur barne. Claudia Schiffer klona dezatela, baina ez Chevnement marmaratuz oheratu nintzen. Goizeko 3 eta 14 lapsus tempo delakoak bristadan iratzarrarazi ninduen. Zabalik utziak nituen leihoetarik ganbaran buaka haize epelegia sartzen zela ohartu nintzen. Bapatean, lotzak ninderoan. Etxe zolan, urrunean itorik bezala, aur negarrak hauteman nituen. Astalkada astunak eskaileretan gora igotzen eta ansiak bereganatu ninduen. Bazeto zen, eskapatzerik ez neukan. Zenbat ziren? 4, 1, 3, 5, 7, gazna mater neurea, ziklona mentalak.